Kaixo, egunon, berriz hemen gaitu zue, BBS-en, gaur aukera badakau, aukera Xabier Sainz da, eta aukera dela esaten dut, Xabier harrapatu deu, borka hau harrapatzea da, Donostiarra izanik, zetorren Brasiletikan Milaneako bidai batean, eta tarte baten honea ekarri deu, gure ikasleen, gure lidergoa eta ekipoen garapeneko irakasgaiari pixkat realitateko bainu bat emateko. Egunon, Xabier, zemoz? Egunon, megabitza, gure hiri aprobetsatzen. Bai, azkar da presaka, baino... Bai, baino, bueno. Oso ondo, behar bada, zarrera moduan pixkat kokatzeko interesatzen zaigu, pixkat esplikatu dezazula, Zia Automotiven daukasun lana, Brasilen, eta zein dan zure ardura nagusia? Bueno, ni momentu enten bi dibisotako arduraduna naiz, forja eta mekanizatuko arduraduna, konkretuki bi planta dazkagu, gure dibisioaren azpian, eta horretaz aparte azkundean bertxatu behar dugu, eta orduan beste planta, beste teknologi batzuk garatzen saiatu behar dugu Brasilen. Azkenean, hasiera oso importantea da, azkunde oso importantea da, eta zentzu hortan hori da nire responsabilitatea. Oso ondo, zuzendari nagusia bezala, bi planta horietan eta pixkat azkunde prozedura hortan, nola gogoratzen dituzu zure lehen momentua, ze Brasilia juntzenean momentu goxo batean, baina 26 urtekin, eta hori pentsatzen dut, txoke pixkate izango zala, ez da? Bai, nik uste da momentu oso politia da, ez? Gaztezoaz, oso gaztezoaz, azkenean dena berria da, Brasil leku oso atsegina da, jendea oso jatorra da, orduan nik oso oroimen politia da kat momentu, hasierako momentu hortaz, oso oroimen politia. Eta Brasilea jun, eta han zerbait aurkitzen duzu, baina noski Zia Automotiven balioak eta helburuak horreongo dira, baina emaitza batzuk behar dira, lehiakortasun bat dago, nola koordinatzen dituzu horiek danak, eta ekipo bat eraiki, mantendu, kudeatu, hombre, Brasileko kultura desberdina da, hori normala da, kultura bakoitza desberdina da, eta are iristen zeranean oso herri jator batekin topatzen zera, ez? Egia esan, lehenengo impresioak oso positiboak dira, gure momentua oso politia izan zen, azkunde oso handia geneuka momentu hartan Brasilen, eta bueno, egia esan pixkanaka gauzak aldatu egin dira, momentu enten krisi handi batean sartuta gaude, baina nik esango nizuke Brasilen talde bat egitea erresa dela. Talde oso erraza da, nik esango nizuke lan egin nahi dutela, zurekin hasi nahi dutela. Eta egia esan lehenengo momentuak beraiekin denbora asko galtzea izan zen, plantanik denbora asko galtzen nuen, galdu ez, inbertitu ez, nolabait. Baina nik esango nizuke Brasilen harremanak erresak dirala, egia esan ez da gure kultura bezala, kultura desberdina da, eta nolabait kultura ulertzen saiatu behar dugu. Ez zindeguna da egin gure kulturarekin area jun, eta gure kultura nolabait jarri. Nolabait hango pertsonen pentsatzeko modua ulertu behar dugu, eta nolabait taldea sortu beraien kulturarekin eta gure helburuekin nolabaiteko harremana sortu eta aurrera jarraitzeko. Behin zure talde egiten duzula, oso erresa da han lan egitea. Goratzen duzu zer izan zen behar bada txokeik handiena edo zailtasun handiena zuretzat hasiera horretan taldea eraikitzerakoan? Egia esan, ni Brasilera iritsi nintzenean oso planta handi, oza, fabrika oso handi batera iritsi nintzen, 900 pertsona geunden, eta egia esan, are iritsi nintzenean ez dakizu nola hasi ez, baina nik esan dugu nizuke kulturalki ez dala txoki importantea, kulturalki oso atsegina da. Nik esango nizuke beste, generalean hori gertatzen dela, ez, azkenean zu kanpotikan jutentzea, ilusio oso handiakin jutentzea,
Eta ilusio horrekin ba gauzak oso erre xateratzen dira. Ilusio nik esango nizuke dala punturik importantena gaztegianetan kanpora juten geranean. Osondo. Gaur egun, bi plantetan banatzen dezuzu gehien bat zure denbora, planta berriak erosteko aukerak ere aztertzen ari zara. Nola lantzen dezue hor komunikazioa, taldearen erlazioa? Bueno, egia esan, lehen esplikatu dugun bezala, guk ez dakagu denbora asko azkenean plantan ibiltzeko, ez? Euskal, azkenean gure helburuak ere komertzialak dira, erosketako helburuak ere dazkagu. Orduan, plantan egia esan, konfiantza asko talde bat eduki behar duzu. Egia esan hasieran kosta egiten da, eta denbora gehiago behar duzu beraiekin egoteko, beraiek nolabait zure helburuak beraiekin lantzeko, baino ja behin zure taldea sortuta daukazula oso erresa da aurrera jarraitzea. Nik esanko nizuke zure azkundean pentsatu nahi baldin baduzu zure talde ona eduki behar duzula. Ezin duzu inoiz pentsatu zure azkundea bakarrikan joango dela. Azkenean zure taldea izango da zure azkundeak aurrera eramango zaituna, ez? Zure azkundea egia esan beraiek sortzen dute, beraiek eramaten dute aurrera. Gure ikasle kokatzeko, zenbat pertsonetaz ari gara hitz egiten? Ba, momentu enten 400 pertsona gutxi gora bera, 400 pertsona. Momentua Brasilen zeharo aldatu da. Momentu goxo baten joan zinean eta oain beste momentu baten gaude. Nola ikusten duzu etorkizuna? Ba, nik esango izuke momentu enten momentu zaila dela, baina Brasilek etorkizun oso interesgarria dauka. Guretzako Brasil oain dikan oso leku estrategiko bat da, leku estrategiko bat dala pentsatzen dugu, eta zentzurtan guk oain dikan apostu asko egiten ditugu. Egia esan, teknologi aldetik ez gaude oso, ez gaude hain aurreatutak hemen bezala, ez dauzkagulako nola baite, ez dakagulako gure hornitzaileen laguntza, hemen egia esan askotan hornitzaileek ere laguntza importantea ematen dizute. Brasilen ez da hain erraxa, azkenean zure kontu egin barritu zuko ez asko. Eta hor du momentuetan ari gara teknologi aldetik inbertsio asko egiten, baina mengo laguntza behar dugu. Nik esango nizuke geroz eta gehiago Europan asko ikasi dugula, azkeneko krisontan asko ikasi dugu, eta zentzu hortan teknologi aldetik asko horreatu dugu, eta momentu enten transferentzia hori egitea beharrezkoa da. Zuek hautatzen dituzuen pertsonak edo gehien bat gure ikaslei begiratuz, gure ikasleen profila ikusita, zein izango lirateke gure Euskal Herriko osoan ikaslek izan dezaken ekarpena profil aldetikan edo indargunea? Egia esan, Euskal Herriko jendea oso prestatuta dago, askotan esaten dugu ez zie talde handi bat da, enpresa asko azkagu munduan zehar, 80 baino gehiago, eta egia esan, guk askotan erreflexori egiten dugu ez, ez bakarrik antzien, nik esango nizuke Euskal Herriko talde askotan ez, ba, Euskal Herriko jendea asko dago kanpoan momentu enten, eta zergatik, nik esango nizuke gure historiak, ba, zentzortan asko irakatsi digula, gure familietan, gure kulturan, gure inguruan, ba, nolabait, industrialki, industrial arloan kultura oso importante daukagu, unibertsitateazko azkagu hemen momentu enten, eta zentzu hortan ikuste dut horrek abantaia asko ekartzen dituela. Kulturaletik oso prestatu, oso ondo prestatu gaude, gure hezkuntza ere oso ona da, nik esango nizuke gure hezkuntza teknikoa oso oso ona dela, kudeaketa arloan ere oso prestatu da gaudela, eta nabaitzen da. Gu azkenean Sao Paulon Euskal Herriko jende askorekin elkartzen gera, eta ikusten duzu ba jendea oso ondo moldatzen dela, oso oso prestatuta daudela, eta jende gaztea berehala hasten dela kudeak eta arloan erresponsabilitate bat hartzen.
Ikaslei begiratuz, hortik noa. Zein izango litzake zure aholkua gaur egun ikasle batek, adibidez CIE Automotive BAS, baino antzeko enpresa baten edo karrera egiteko edo esperientzia berezgarri bat izateko eta bere garapenain lortzeko? Bueno, banik esango nizuke lan mailan gauzak ez direla unibertsitatean bezala gertatzen, ez? Lan mailan azkenean gu enpresa batean sartzen gera, seguraski enpresa horretan egiten hasten geana ez dela izango guri ilusio gehien egiten digun lana, baino leku guztietan ikasi daiteke. Nik uste zentzu hortan borondate auki behar dela, borondatea oso importantea dela. Ezin degula pentsatu leku batera gauza bat edo beste egitera juten gehala. Nik uste zentzu hortan ahalik eta gauza gehien egin behar ditugula eta lagundu egin behar dugu. Azkenean enpresetan, bueno, azkundi importante bat daukagu mendikan aurrea, egia esan industrial mailan, Euskal Herri mailan guk ikusten dena da industrial hasi egin behar dugula, ez da azkagula ezin dugu pentsatu gaur eguneko tamainan gehatu behar dugunik. Beraz, azkundi hori aurrera emateko jendeak bere borondatea jarri behar du, bere ahalik eta gehien lagundu, problemak identifikatu eta aurrera jarraitu, ez? Nik esango nizuke adibidez, japonesen aldetikan gauza oso kurioso bat gertatzen dela, ez? Bueno, gure lan aldetikan, Japonen aldipare baten egon geha, eta area juten zenean ikusten duzu, beraien kultura oso desberdina dela, laguntzeko kultura daukate. Ikusten duzu adibidez montajeko planta batean, norbaitek bere lana bukatzen baldin badu, bere ala juten dela bere ondoan dagoenari laguntzea. Eta hori oso importantea da. Niri adibidez gertatzen zait, ingenieroak edo pertsonak berriak hartzen ditugunean, nolabait plantara eramaten dituzu, eta berala ikusten zuzen den beraien borondatea. Niri gehien gustatzen zaidana da, area jun, eta berala plantara juten balin badira, pertsonekin elkarrizketan egoten balin badira, nolabait informazio hori biltzera juten balin badira. Informazio hori oso interesgarria da. Informazio hori aurrera juteko fundamentala da. Ez balin badegu nolabait erlazio hori lantzen, nik esatet, makinetan lan egiten duten pertsonekin, mantenimenduko pertsonekin, zentzu hortan denbora inbertitu behar da eta nik uste hori fundamentala. Askotan gertatzen da, ez hemendikan area joaten da jendea kexatu egiten da. Baina eske jende honek ez daki bestela lan egiten, eske jendea oso zaila da, ez dut egin nahi, egia da, nik ez dizut esango gauzak batzutan ez erresak dirala, baina egia esan hori da zuk daukazun taldea, eta talde horrekin egin behar duzu lan. Orduan, talde hori ulertzen saiatu behar duzu, eta hortikan aurrera zure taldea sortu, nolabait zure taldea sortzeko ezin duzu bakarrikan, nolabait pertsona batzuk aprobetsatu ingo dituzu, plantan dazkazon pertsona batzuk aprobetsatu ingo dituzu, beste batzutan aldatu inbarko dituzu, baina nolabait hango jendeakin lan egin behar duzu. Ezin duzuna da pentsatu, Brasilien, Txinan, Mexikon edo Indian zaudera, eta hemen unibertsitateko talde aukiko duzula. Ez, egia esan kultura desberdina dira, pertsona desberdina dira, baina askotan bere abantia dazkate. Gu baino pertsona irekiagoak dira batzutan, zentzu hortan nik usteet denbora plantako jendeakin denbora galtzen balin baduzu, egia esan erresultatu askoz ez interesgarriagoa dela. Orduan, zentzu hortan nik esango nuke burua oso ireki eduki behar dugula. Hori behar bada, esanguratsua da, jakinik zu profil bezala ingenieroa zarela, eta aldarrikatzen nahi zarela, bai, izan duzun esperientzian eta planta desberdinetan,
azkenen pertsonaekiko ardura, pertsonak erlazionatzeko, motibatzeko, edo horrek zuk batetik bestea jutentzeanen, eta ara jutentzeanen, zure zai daudenen, denbora asko inbertitzen duzu, ez genduke esango gastatu pertsonaekiko kudeaketan, komunikazioan, talde lanak eraikitzen, helburuak finkatzen, jarraipenak egiten. Bai, nik esango nizuke, azkenean zure taldea, zure eskutan eduki behar duzula, hori ez da erresa, azkenean konfiantza eduki behar duzu zure taldean, eta horretarako denbora inbertitu behar duzu. Baina ezin duguna daztu da, azkenean zure taldeak beste pertsona batzu dazkatela bere kargu. Eta oso importantea dela ere talde hori ezagutzea. Ezin gea bakarrikan lehen mailan gelditu. Azkenean plantara joan behar dugu eta plantan sentitzen duena ezagutu behar duzu. Horretarako konfiantza eduki behar duzu, nik esango nizuke orain dela iaia 10 urte iritsi nantzala planta batea. Eta orain dikan nik lagun oso osuna dazkadala makinan lan egiten. Horre konfiantza asko kartzen dit, azkenean ni plantara jutena ez, batekin besteak initzitetet, eta bere ala gai naiz ambientean nola dagoen jakiteko. Horretarako ezin dezuna da zure taldearekin bakarrikan egon. Egia esan zure taldeak forma batzu dazka, lan egiteko ohitura batzu dazka, zuk landu egin behar dituzu beraiekin, baina urrengu pasuare egin behar duzu. Ezin deguna da bakarrikan bulegoan gelditu, eta sai gelditu. Orduan, niegi esan, ez naiz askotan juten, saiatzen ez behintzat hilean astebete planta bakoitzean egon, baino denbora behar duzu. Oso ondo, Xabier, horrekin geldituko geha, behar bada konfiantzan bitartez, taldeak nola eraiki edo kudeatu daitezken. Eskerrik asko benetan egin duzun aleginagatik gurekin DBS-en eta gure ikaslei errealitateko esperientzia hau helarazteko. Eskerrik asko zuei.